zabala, babesa. Kaixo! Arrastion! Maitan ez da? Bai. Zer modu? Oso ondo. Zarabel naiz. Aspanovas eratorri naiz, zer da Aspanovas? Bueno, Aspanovas haur minbizidunen gurasoen elkartea da, eta azken finean gure lana gaixotasunaren fase guztietan zehar, familien ondoan egotea, zaintza eta laguntzea da. Hori da zuen helburua, eta Bai. hortan aritzen zarete. Horri aurre egiteko zer egiten duzu? Esan dezakegu hemen dekogu zela 4 arlo nagusi, arlo soziala, psikologikoa, ospitalean dekogun arreta eta ospitaletik kanpo dagoen arreta. Eta, purbet, arreta soziala eta psikologikoa fase guztietan zehar emoten dugu, diagnostikoaren momentutik. Aurrarekin zentratzen zarete, familiari ere eskaintzen dizkiozue zerbitzu horiek? Bai, azkenean aurra minbizia duenean, aurrak minbizia deko, bai, azkenean familia osoari eragiten dio, ez? Aita edo amak lana utzi behar dau, horretaz gain etxetik kanpo egon behar diez. Azkenean zerbitzu guztiek dauz apurbet bideratuta umeantzako da familiantzako be bai. Zuek Bizkaian aritzen zarete, Aspanovas Bizkaian dago, Bizkaiko aurrekin eta familiekin. Gainontzeko lurraldeetan? Bai, Aspanovas Bizkaian dau, gero dau Gipuzkoan Aspanogi eta Araban Aspanafoa. Horretaz gain Nafarroan be bai Adano dau. Eta zuen artean baduzu harremanik edo? Bai, azkenean, 3 elkarteen artean, Aspanafoa, Aspanogi eta Aspanovas, dekogu federakunde bat, eta da Euskadi guztikoa, osea, 3rena. Ongi? Ongi. Nerea, urduriala? Bai. Bueno, zure alabaren egoerari buruz hitz eginen dugu pixka bat. Olaiari minbizia diagnostikatu zioten, noiz diagnostikatu zioten? 2019an diagnostikatu egin zauien, eta gero kimiogaz 2020an hasi zan, urtarrilen hasi zan. Gero COVID etorri zan, eta bueno... Olaiak zenbat urte zituen? Urte bat. Urte bat bakarrik? Urte bat eta gutxi bai. Eta gainera, COVID-aren momentuan, prozesua izan da oso zaila, ez? Oso zaila, bai. Non aurkitzen duzu zuek momentu horretan heldulekua, indarra? Ez dakit. Familia suposatzen dut horre egonen dela? Familia hor egon zan. Baduzue beste seme alabarik? Beste 2. Eta haiek ere? Txarto pasatu zauen, gehien bat nagusize. Oier eta gero ertaina enara, eta oier oso txarto pasatu zen. Eta Aspanovasekin noiz hasten zarete harremanetan? Hospitalian gauzenien, hasten gara purtsu bet ezagutzen, minbiziaren familiakaz elkartu, ezagutu, eta elkartiek ezagutu. Hortik aurrera ezagutu gendu zen hospitalien. Ezagutzen dituzue familiak eta, baina ze laguntza jasotzen duzue? Ingresatuta zauzenien, bonoak dekoie, janarize eta farize dekozuz. Gero dekozu be bai parkinie, sartzeko kotxie, garajien. Etorten datzuie be bai tailerrak, musikoterapia, pailazuek eta dana animatzeko umie. Baina lehen esan duten moduen, COVID garaia zan, orduan hori edana, kendu zauen. Orduan harremana familiakaz, kendu zauen, hospitalian dauzen jostailu guztizek kendu zauen. Kentzen zizueten, ukitu daitekena, harremana, baina psikologikoki laguntza behar zenuten ere, bai? Bai, hemen Aspanovasen uki gendu zen laguntza, psikologakaz, eta laguntza horri eskez, hobetu gendu zen. Orain zer moduz dago Olaia? Oso ondo. Zure bai. Bai, orain dago nino rebizinioakaz eta hori, baina momentuz hobeto. Orain zenbat urte ditu Olaia? Orain 5 urte dekoz. 5 urte. Eta berak badaki zer pasa duen. Bai. Nerea, bizipoza transmititzen didazu orain, gaizki pasa duzu, Oso. Baina bizipozak zer esan nahi duzu guretzat? Ez da ikusiko, ez da? Baitasuna eta bihotza bizi